Ez baldin baduzue ezagutzen zituene, Pasta Obradore kooperatiboa da eta Oreretan dute denda. Hau beraz, lehenengo erosketa. Bigarren erosketa, pipergorriak. Bi pipergorri goxo esango dut, hauek oraindik ez ditut jan bistakoa denez, baina azokan postutxoan piperra dastatzeko aukera zegoen eta benetan mundiala zegoen, horregatik erosi nituen bi piper hauek. Ez dut inoiz piper batekin ASMR bideo bat egin, ezakit inoiz inork egingo zuen, niri ez zait tokatu ikustea, baina bueno, entzun dezagun ze zarata egiten duen piper honek.
Horixe da beraz Lurtaro, eta gehiago ere jartzen du esku horrian Lurtaro denda kooperatiboaren inguruan hitz egiten du, honen inguruko ezaugarrietan, baina bueno, ez naiz gehiago luzatuko, ni bazkide naiz eta Tolosaldeak oren bat baldin badago bideo hau ikusten eta ez baldin badakizue zer den Lurtaro, ba,
zuzenean.